Haupak aixo ezagutzen diazu hilia moztuta. Eneko naiz. Bueno, nik ekartzen zuten erronkadare bai hilia moztia. Bueno, ez venga. Broma zan. Ekarriko deten erronkak da saskiratze erronka bat hirutan banatuta. Beste hiru erronka txikitan banatuta. Hortako bierdez due. Komuneko papera eta honen tankerako saski bat. Bueno, lehenengo erronka, hankietan onartuak behen papera eta sartzea. Bigarrena, hankien nola jarri eta sartzea. Bueno, eta azkena eta azalena, hau, atzeak etxilenein eta bertan sartzea, bai? Bueno, neskamutilak, lehenengo probatikan 5 sartu aldin berko ditugu, bigarrenetikan 3, eta azkenekoan batekin konformatzea, bale? Eta hiliana broma zan, baina, bueno, baten bat animatzea baldin bada, argazkia biali. Beste erronko batekin gatoz doain, hau batzuntzako eresa izan daiteke, baina bueno, bazka bere zailtasunak ebai, eta izangoa plantxa edo piramidean jartzea, eta kamisetak kentzia, eta kamisetak kenduta gero, berriz jartzea, bale? Ea zen moz jute zegoen. Adibide bezala, negin got, jarri posturan, bai? Tengo kamisetak kendu. Bai, kamisetak kendu, eta jarri, berriz. Ya está. Arratsaldeon, Arane futbol zelaitik. Gaurkoan, futbol txapetan jokatzen ikasiko dugu. Hortako lehendabizi, gure futbol zelaia beharko dugu. Kasu honetan, mai bat izango da, baina aldu izan lurrean jokatu edo beste nun baitean nahi baduzu jolastu, libre. Ze behar dugu futbol zelaia sortzeko? Lehendabizi, 2 porteri, ezta? Hemen 2 adibide. Bat, esne kaja bat hartu, eta erditik moztuta, gero berriz 2 zatitan moztutzea, orduan izango dugun porteri bat. Eta beste bat, edo, bigarren adibidea, gehiago landu nahi baldin badezue, izango litzake, adibidez, nik egin dut, marrubien kaja batekin egur zatitxoa moztu, eta gero, naranja sare bat jarri eta hau kolakin lotu dena. Hau izango litzake, bigarren aukera. Zer gehiago behar dugu? Txapa futbol txapetan jolasteko? Noski, balotea. Balotea izango da, garrantzu bat. Zelai herrian jarriko dugu. Eta faltatzeko garrantzitsuna. Jokalariak. Futbolean jolasten den bezala, 2 talde izango ditugu hemen. Nola ez? Atezaina. Eta gero, espazioan arabera, zuek aukeratu zenbat jokalari. Nik adibidez, atezaina eta 4 jokalari. Jarriko ditut. Beste taldean, berdin atezaina eta 4 jokalari. Ikusten ezue, txapak diela. Txapak edo botellen tapak, 2 balio dute. Eta txapak personalitzan du nahi baldin badituzue, horri bat hartu, zuen marrazki egin, hemen nik nire pertsonalizatu egin dut, moztu eta gero txapa hor bat hartu. Orain, jokatzeko arauak.
Hasteko talde bakoitzak bere sistema jarri eta hasiko gara. Txandakako jolasa izango da. Talde batek kolpatuko du eta gero besteak. Sake guztietan bi kolpe izango ditu. Erdiko sakea, bandakoa, atekoa izan, bi kolpe. Bestela bat. Orduan, erdiko sakea danez, kolpe bat, eta bi egingo ditut. Orain beste taldea. Orain txanda, beste taldea. Beste joko egoera bat. Aurkariari gola sartzeko aukera ikusten baldin badugu, abisatu egin beharko diogu. Porteria botako dut. Orduan, bere atestaina jokuan sartuko da eta kokatu egingo du nahi duen lekuan. Jaurtitzera doanak, behatza jartzeko aukera du baloi ondoan norabidea emateko jaurtiketarik. Ez da nahi, ez du jarriko. Eta orduan, jaurtiketa egingo du. Azken egoera, ateko sakea baldin bada, taldeak berregituratzeko aukera izango du. Orduan, bera jarriko du nahi duen moduan, eta ateko sakea egingo du, esan bezala, bi jaurtiketa izango ditu sakea erako. Ba? Eta bi. Eta jarraituko du jolazten. Hau izan da txapa futbola. Hemendik aurrea, zuek sortu nahi duzuen arauak eta eharki pasa, animo itxialdi jakin eta besarka bat.